burujabetza. Irmoki salatzen dugu azken orduetan Estatu Batuek Venezuelaren aurka egindako eraso militarra eta Venezuelako presidente hautatuaren bahiketa ilegala. Oso gertakari larriak eman dira azken orduetan Venezuelan. Lehen aldiz, Estatu Batuetako armadak lurralde venezuelarra erasotu du jendarte zibilaren artean biktimak eraginez. Hori gutxi ez eta Venezuelako presidente Nicolás Maduro baitu eta herrialdetik atera du bere emaztearekin batera. Gertakari hauek guztiz neurrigabeak dira eta ez dituzte inondik inora nazioarteko legedia eta Nazio Batuen Erakundearen karta errespetatzen. Guk Euskal Herritik munduko herri eta pertsona guztien burujabetza aldarrikatuko dugu ezinbesteko printzipio gisa. Inork ezin du Venezuelar herriaren gaineko erabakirik hartu. Hori Venezuelar herriari soilik dagokio eta ez beste inori. Donald Trumpek 2025ko urtarrilaren 20an kargu hartu zuenetik munduko herrien aurkako estrategian neokolonial baten ezarpena bizitzen ari gara. Estrategia hori esku hartzeetan, mehatxuetan, txantaietan eta eraso militarretan oinarritzen da. Bereziki Palestinan, Latinoamerikan eta Karibean eragin handia izanik. Jarrera hori, Ameriketako Estatu Batuetako administrazioa osatzen duten multinazionalen interesei lotuta dago, zeinak menpekotasun ekonomikorako estrategia oldarkor batekin, presio politikoarekin eta indar militarraren erabileraren mehatxuarekin konprometuta daude. Monroe doktrinaren eguneratzeak diskurtso belizistak kezkagarri batez lagunduta, erasoa eta txantaia normalizatu nahi ditu Washingtonen eta kontinentearen arteko harremanetan. Bestetik, arreta berezia jarri nahi dugu Nicolás Maduro presidentearen eta bere emaztearen bahiketan. Guztiz onartezina da eta ez du inondik inora laguntzen egoera konpontzen. Maduro Venezuelara itzuli eta aske uztea beharrezkoa da egoera bideratu ahal izateko. Era berean, Venezuelako herritarrekin elkartasuna adieratzi nahi dugu. Eta haien autodeterminazioa, instituzioak, subiranotasuna eta lurralde osotasuna errespetatzeko eskatzen dugu. Herrialdearen aurkako eraso militarrek mehatxu larria dakarte Latinoamerikako eta beste mailako bakearen eta egonkortasunaren eraikuntzan. Horregatik, nazioarteko komunitateari exigitzen diogu eraso hauek salatu eta neurri zorrotzak har ditzan. Eraso imperialisten aurrean, Venezuelak burujabetza. Venezuelar herriarekin bat. Eskerrik asko.